Kutsi Marilutxi, ni porros naiz eta hemen nago, lore eta pupurekin. Urtebete egingo dute laster, eta herrien lagunen klubak ere bai. Horretarako, egun bat antolatu dugu. Festa eguna, irrien lagunen eguna. Datorren iraiaren 25, igandearekin, hemen Usurbilen. Usurbil oso herri polita da, oso herrikoia. Eta bertako lagun guztiekin antolatu dugu egun hau. Zer izango da iraiaren 25 hemen? Denetarik goizeko 10 hasita. Kukubiltxo taldeatoriko da, txontxongillo ikuskizunarekin, puzgarriak izango ditugu, tailerrak, urtsintxarekin eta txatxilipurdirekin, kirol egokitu ere izango da, ur eta parfesta, Piriz Porrotx eta Marimotos bertan izango gea gure umetxoekin, eta Tiritatxo, Largabizta, Marika Labre, Martin Bertxo ere, hemen izango dira haien dantza eta kantuekin. Baskariare antolatu du Etiopia Utopia elkarteak. Eta esan bezala, azoka, musika eta dantza. Bonberenea txaranga, bertako Usurbilgo dantza taldea, sekulako festa esan bezala. Goizeko 10 hasi eta arratsaldeko 7 arte. Eta bukatuko dugu kriston txokolatadarekin. Eusko Label ere hemen izango da bere oiazkoekin. 1200 pintxo. Jarriko ditugu salgai. Oso prezio honean eta labela du pintxoak izango dira. Jasotako diru guztia, Etiopia Utopia elkartearen txat. Eta urtero egingo dugu festa hau. Hau lehenengo izango da, zatozte oso ongi pasako dugu eta irri asko egingo dugu. Hau pa Usurbil eta gora Euskal Irria. Iraiaren 25ean, denok Usurbilera. Hau pasue, aio pelaio.